Gaurko musika zuzenean telebista saioan, Naiz Presidente taldea ezagutuko dugu. Musika estenako zakurzarrek osaturiko talde berria da honakoa. Zarataren eremutik datoz, hardcorea, stonerra eta trasha izan ditezke talderen erreferentzi batzuk. Gaur, gurean, Naiz Presidente. Jotak, Matxetek, Kandak eta Ibanek osatzen dute Naiz Presidente taldea. Elkarrizketa honetan, Kanda eta Matxet izan ditugu lagun. Hasiera batean ideia zen bi taldeak elkartzea, bi bateriekin, baina bueno, azkenean egin dugu pixka gehiago de hacendado. Eta, bueno, hasi ginen duela 3 urte dorrela, hasi ginen geratzen eta, bueno, segituan hasi ziren ideiak ateratzen, abestiak, eta, bueno, pixkanaka hor, geroz eta demora gehiago jorratu diogu, eta, bueno, eta azkenean, gure lehenengo diska kaleratu dugu. Ni egia esan gustora nengoen, zer egin gabe. Benetan, ja, nire konfort zona baten ja sartuta nengoen, eta hor, lasai asko. Baina egia esan, Matxet, Iban eta Jota eta Naizroseko jendeakin proiektu hau egitea bai zala zeo-zer pikatzen dinduna, ez? Pentsatzen duen, zeo-zer egitekotan hau bai egingo nukela, ez? Eta azkenean, bueno, oso modu naturalean ere, hasi ginen geratzen eta ensaiatzen eta berriro martxa segituan hasten da, hartzen da, nahiko esaten dudan bezala, nahiko modu naturalean eta baina hori, ez nuela asmorik, baina hau beste zeo zer zan, hau bai pentsatzen duela merezi zuela saiakera egitea, ez? Eta bueno, pozik. Josie Lowly, Anai Arrebak, Sega Sound Killers edo Naizrosa taldeetan ibili da Matxet. Bizitza oso bat, musikaren errepidean. Bai, azkenean musika, txikitatik nire bizitza da. Eta, bueno, proiektu hau egiteko garaian, aspaldiko lagunekin berriro ere elkartzea eta proiektu bat egitea ilusio asko egiten zidan egia. Muturreko gauzak eta asko gustatzen zaizkit, ez? Eta, modu natural batean sortu zen hau egitea eta oso pozik. Kanda berriz, neu bat, Sorkun, Tutankamon edo Vicepresidentes taldean aritu da. 100 emanaldi bizkar gainean, eta oraindik musikaren pozoia zainetan. Faktore zuzen garaitik ja, 25 urte edo 27, igual agian 30, baina nia, eske denbora pasatzen da, ez? Baina gero atzera behiratzen zu eta gutxienez geratzen zaizu hori egindakoaren satisfakzioa, ez? Eta esaten duzu, gauzatxoak egin ditugu, ez? Eta gure maila apalean, ez? Nahiko ibilbide txukuna egin dugula bai nik, bai Matxetek ere bai, eta hemen gauden guztiok, ez? Bakoitzak bere arloan, ez? Nik uste hori geratu behar dela, ez? Egindakoa merezi izan duela eta naiz eta ja urteak pasaian. Pentsatzen dut indikan badaukagula aurrera begiratzeko, ez? Motiboak, ez? Eta pentsatzen dut. Naizrosa eta Vicepresidentes taldeen uztarketa naturala da Naiz Presidente. Sustraiak agerikoak dira. Eta hala ere, talde berriak badu berezko nortasuna. Oso argi neukan izena hori izan behar zula, porque gaina oso indartsua da, ez? Oso indartsua dela deritzot. Oso argi eta garbi definitzen du nondik abiatzen den proiektua, ez? Aurreko bi taldeen fusioa eta dan orduan.
nik uste dut izen bezala perfecto geratu zaigula. Bai, ideia pixka hori izan, ez? Musikalki aita eta amaren ukituak dituela, eta agian hor aldatu dana bi taldeekin alderatuta izan da hitzak egiteko garaia. Stonerra, metala, hardcore eta zarataren inguruan dator naiz presidente taldea. Muturreko erritmoak dira, oldarkorrak eta zuzenak. Nik esango nuke bere aurreneko momentu baten, agian bai hori pentsatuta, nahita egin nahi genuna, igual agian zeo zer muturrekoagoa, baina ensaiatzeko garaian, bueno, pues junginan ideiak batzen eta igual agian lehenengo momentu baten pentsatuta ez geneuzkan hildoak, pues jarraitzen hasi ginen eta bueno, hitzetatik aparte musikan ere nik uste dut hori nabaritzen dela, ez? Baudela ukituak, abesti batzuk apurtxo bat atatzen diela musika bortitz horren hildoatik. Beste batzuk bai dira muturrekoagoak, ez, eta hardcoreagoak eta hola, ikuspuntu horretatik nik pentsatzen dut oso nahasketa bitxia alde batetik eta nahiko ona, ez? Nik pentsatzen dut entzuteko gogoa ematen duena, ez? Niri beti. Prozesua izan da hasieran oso mantsoa, ez? Ateratzen ziren ideiak eta, bueno, grabatzen genituen ideiak eta gero, bueno, guten ginen pixka bat lantzen ideia horiek, ez? Eta lehen esan duan bezala, emaitzarekin oso gustora geratu gara. Taldearen Bandcamp gunean hala diote, hemen ez duzu autotune, EDM edo pop post ez dakit zer egiturarik topatuko. Erraietatik ateratako soinu basati eta energikoa soilik. Bai, gero hor konturatu ginen, diska grabatu eta gero hor intro batzuk ditu hor diskak eta esan, ostra, que se podía haber metido el autotune, cago en la leche, baina, bueno. Bai, bueno, eta egia esan ere, bueno, ez dakit erreibindikatzea, baina, bueno, azkenean gure garaian egiten genuen musika leheno zen, ez dut esango mainstream, baina, bueno, jende desiente mugitzen zuen, eta orain nitxo total, eta, bueno, jendea gainera, bueno, ikusten da, badagoela jendea musika hauen oso zalea dana, ez? Eta, bueno, bai, pixka aldarrikatzen musika estilo hori. Ni pentsatzen dut etiketek noizbenka euren funtzioa betetzen dutela, ez? Eta informatiboa adinez, baina edozerri post jartzen baldin badezu, azkenean ez dakizu zer den post. Eta nik uste dut hortikan ere, nik behintzat hortikan ikusten dut, ez? Osea, denbora guztin post, eta hau, eta... Bueno, danak gara post, danak gara rock, danak gara azkenean. Baina bai, dinot, batzutan etiketa batzuk nola baita esatearren desbirtualizatu egiten direla, ez? Hori da adibide bat. Gaurko itzurrikaren beste butako benfikin bat Poltsikoa eta egoa betetzeko asmoarekin Kulturaren beldurra zainetatik bia bat ezartzen digutelarik Kantauri itxasoa erdirik irekita Montrote itzailean datoz gurera Norda mendiz puntan dagoen putakumea Naiz presidente taldea lau lagunen batura da. Agertoki gainean, Matxet, Kanda eta Iban. Soinu mailaren atzean, Jota. Iban dago, Iban bateria jolea, nahi Roxan ibilitakoa. Eta gero Jota, bueno, nerekin da, nere bizkarzaina bezala da. Gea, bueno, ezakit, nere itzalean dago beti proiektu guztietan, soinu teknikari bezala, eta gero esango nuke ekoizle bezala ere. Eta, bueno, proiektua egiteko garaian ere oso garrantzitsua izan da, ez? Eta, bueno, esan nion, bueno, sartu la cara, tu también. Nik uste dut, printzipioz gure asmoa zala formatorik alik eta simplena aurkeztea,
eta formatu simple horretatik alik eta probetxu gehien ateratzea. Eta nik uste dute lortzen ari gehala. Gu hirurok osatzen dugun gune hori edo funtzionatzen du. Eta gainera badauzka kolore asko, edo gauza asko. Alde batetik ni nabil gitarrakin, baina hor nolabaiteko baxu bat ere badaukat, hor izkutatuta, matxeten ahotsa dakagu, baina gero ere efektu guztiak eta introak ere oso garrantzitsua diana, eta nolabaiteko kohesio bat ematen diona repertorio osoari. Eta gero dakagu iban, bateri izan makina dana, ez? Taldearen debuteko diskoa Lexoti Estudiotan grabatzen da. Taldeak esperientzi bikaina izan du bertan. Lexoti Estudioa ez genuen ezagutzen, eta izan du da Jesukriston sorpresaz, egon du oso eroso eta oso gustora grabatzen. Eta, grabaketa oso ondo joan zen, egia zen. Gustora geratu ginen ematzarekin. Oso giro erosoan egin genuen, eta oso gertukoa dana, baina dana gure artean egin genuen, jota egon zan horre mailan teknikari bezala. Gu geunden denbora guztian hor, ez egon kanpoko inor, orduan dana oso gure artekoa eta benetan gustora, gaina lekua itzela iruditu zait, ez nuen ezagutzen, eta barrutik, zein kanpotik, oso leku gomendagarria Lexotik, grabatzeko garaian. Izan ere, Jota aritu da teknikari lanetan. Taldekidea izateaz gain, esperientzia handiko soinu teknikaria. Diskoaren masterra berriz, Urtzi Izaren eskutik joan da. Oso lagungarria izan da gauza tekniko askotan, tempoak finkatzerakoan, inkluso egitura batzuk hemendik honea hor ideiak ere plazaratu ditu, inkluso soinua bilatzen ari ginana, nondikan ze ampli erabili edo nola gitarra erabili edo basua sartzeko orduan nola egingo genuen, edo gauza guzti horiek, horiek jorratzeko horlako laguntza bat izatea ere, eskertzen da pila bat. Masterra egiteko garaian, orain arte gure proiektu guztietan Jonan Ordorikarekin egiten genituen master guztiak, eta kasu honetan, eman genion aukera Urtzi Izari, ikusten dugu gaztea eta hor sartuta dagoela mila gauzetan, eta oso gustora gertu gara. Nasketatik diskoa zetorren oso landua eta ikusten zen, hor iharra bat zegoela hor, baina egia da masterrakin hori borobildu egin dela eta ondo, gustora. Hori izan asmoa eta nik uste dut Urtzik lortu duela. Kantuen letretan dago diskoaren beste indargune bat. Aurreko taldeekin ez bezala, beste norabide batetik idatzi dituzte. Letretan pixkatarago joan gara, gure lehengo proiektuekin alderatuta. Sartu dugu umore beltza, distopia, historia ere sartu dugu. Eta azkenean, abesti bakoitza da gidoitxo bat bezala. Letra batzuk nik uste, igual, gaia, igual datorrela iraganeko zea batetik, gertaera batetatik eta hola, baina azkenean ikusi dugu gaur egun oso gaur egungoa dela ere bai, ez? Azkenean, letra askotan komentatzen da 40. hamarkadako gertaerak eta nazismoaren garaia, Euskal Herriaren testuinguruan, eta azkenean ikusten duzu hori, ematen duela zer agian urrun dagoela eta hemen dakau berriz, ez? Orduan,
Oso gaur egungoa dela, naiz eta gu atzera begira egon gehan, azkenean ikusten da nahiko aktualitatean daula, gure gaiak, letretako gaiak. Eta importantea da ere, letrak eukitzea ez bakarrik ondo sonatzen dutelako, ez? Eta baizik eta zer esan behar dutela eta horretarako, eta mezuren bat plazaratu behar dutela edo zerbait iradoki, ez? Nik uste dute alde horretatik bai lortu dela. Diskoaren diseinua Cosmic Tentacles artistaren eskutik dator. Zuria, beltza eta berdea, 3 kolore eta artelan ederra. Diseinua egiterako garaian bai geneukala buruan, 80. hamarkadako hardcore edo talde hauen portadak esango luke Extreme Noise Terror, Napalm Death edo olako portada horiek collage baten modukoak eta oso reivindikatiboak ere, eta baina oso visualki oso impactanteak ere bai. Eta hori zangu buruan geneukan ideia. Hori Mikel Cosmic Tentacleseko jabeari esango nuke. Hori plazaratzeakoan, segituan ulertu zuen, ez? Eta azkenean emaitza nik uste dut oso ondo geratu dela. Jenereari garriak azaltzeko, tiroa poltsikora eramateko, beste gentariekin monopolian pertsonen bizitza maneiatzeko. Denarrenentzat baino horrerik gabe, denarrenentzat baino horrerik gabe, denarrenentzat baino horrerik gabe, denarrenentzat baino horrerik gabe. Presidente izan nahi du. Dagoeneko hasi ditu taldeak zuzeneko aurkezpenak. Pasai Donibanen abiatu zuten bidea, eta 2026 urterako ere zenbait emanaldi hitzartuak dituzte. Oso, lehenengo kontzertua eman genuen Donibanen, Pasai Donibanen, hor, eta lehen estreinuz izan kontzertu oso polita. Eta Gasteizkoa, oso ondo ere, egia esan. Jende desiente etorri zen, eta egia esan, orain eman ditugun kontzertu guztietan, egia esan, maitzarekin oso pozik gaude. Nik uste dut lehenengo momentutik nahiko eroso egon gaela taula gainean, ez? Gure ondoan egon da jendea, eta gaina jendea gogoa pilakin, eta horre pila bat lasaitu egiten du ere bai, ez? Aurreneko txanpa hori, 2025 urtekoa, ikustu dut oso ona izan dela, oso positiboa izan dela, eta orain, azten dugu 2026a beste kontzertu sorta batekin, leku guapotan jotzeko, oso leku emblematikoetan dela, eta adibidez gaurkoa hemen kultur ostegunetan, edo Iparragirren Gernikan egingo duguna. Leku guztiak dira, esaten duzuna, badaukat goguak jotze, txantreakoak elarren, adibidez. Orduan, alde hortatik, bai nik uste dut sortea daukagula. Urteak daramatzate taldekideek musika errepidean. Ez dira hasi berri batzuk, baina oraindik badute zer esanik. Bizi uste dut berdin, baino ez berdin. Era berdinean, azkenean pasioz egiten duzu gustatzen zaizun hau, baina orain ja, beste denbora batzuk eramaten dituzu, beste martxa bat, baina, ez dakit, lagunek esaten didate, ez retiratuko zea, ez dakat pentsatua. Matxetek esan duen modun beste modu baten ikusten gala, ez? Eta beste modu baten aritzen gehala. Gure bizitzak ere ez dira lehen 25 urte egituen modukoak, ez? Oin zeregin asko daude, eta jendeak ere seme-alabak dituzte, eta lanak eta denetarik, ez? Orduan beste modu baten ikusten da, baina gogoakin gaude, eta gure adinakin hasten baldin bagara esaten zaharrak garela,
pues ez diot zentzu handirik ikusten. Egia da, gazteak ez gehala, baina oraindikan hor erdibide batean gaude, eta nik uste dut asko daukagula edo izan dezakegula emateko, musika munduan. Eta nik uste dut gaina gaur egun jendea gero eta luzeago irauten dela, eta gure inguruan ikusten dira talde veterano pila bat hortxe daudela eta ez dakigula noiz erretiratuko diren eta ez ditugunak erretiroan ikusi nahi, Orduan, nik ez dut horren errelevante ikusten, hori gaztea izateana, zahar izateana, baina egia da hori bizitza aldatzen dijoala eta gauzak beste modu batean hartzen dira. Anestesiaturik gure biak agure zarrak aizearen horrazian bazen koloreak nazen dira desmotibaturik nora ezean gozorro gugagabean. Taldeak egun jorratzen duen musika ez dago bogan gazte jendearen artean. Hala ere, badir oraindik gurean muturreko musika maite dituztenak. Lehenengo kontzertuetan hori somatu dugu, batez ere gogoratzen dut Gasteizko kontzertuan nola jendea segon kontzertua maituta gero superposik, eta pase ondo. Bueno, hombre, gehien bat nik uste gure belaunaldiko jendea dala, gehien bat, baina gazteak ere ikusi izan ditut, ez gehiegia, nik nahi izango nuke gehiago egotea, Baina, bueno, pentsatzen dut nahiko jende tankera ezberdina batu dela gure kontzertuetan. Hori ere baloratzekoa da, Eta gazteak egon dirana, benetan oso gustora hartu dute gure proposamena. Askotan esan digute, batzuk esaten ziguten, ja zaudete zuen movida horrekin berriz ere hori egiten ez dakit zer, baina ni egon naiz gazte batzuekin kontzertuetan eta benetan gustatu zaie gure proposamena. Orduan, pentsatzen dut, igual gure lekuare izan dezakegula belaunaldi berrien artean, Diskoa zuzenean aurkeztu eta emanaldi bakoitza bizitzea dute asmo. Emanaldi bakoitzari bere garrantzia emanez. Bueno, gure ideia da 2026 garren urte honetan alik eta kontzertu gehien ematea, alditugun gehienak ematea, eta, bueno, gero ikusiko dugu, Orain, bai dagola ondo, gu askotan, eta nik uste kandak ere arazori eukizula, lehengo proiektutan agian etzen diska bat ateratzen zenun, eta, bueno, gu adibidez, nahi roxarekin, ja, pasaginan derroska, jo. Eta, bueno, ondo dago, diska batek ere euki behar du bere prozesu, bere, esango nuke, como fecha de caducidad. Bai, bere ibilbidea, Bere ibilbidea, Eta orduan, bueno, momentuz hori da gure ideia, asko gozatzen ari gara, kontzertuetaz, eta hoxe. Urrian amaieran hasi ginen jotzen, eta gaina ez dakagu aukera astebururo jotzen ibiltzeko, orduan hori luzatuko da apurtxo bat, Hori, dinote, 2 hilabete edo 3 gomela jotzen. Oindikan geratzen zaigu ibilbidea egiteko zuzenean, eta nik uste dut oindikan kontzertu honenak etortzeko diela, osea, horretan gaude. Zenbakiak gara, zenbaki bat baino